Eta bihar beste plan bat ere badaukagu Azpeitian. Azpeitia ez dago zehazki kostaldean, baina bihar itxasertzaren itxura hartuko du marea urdina iritsiko baita bertara. Eta ekitaldi mordo bat daude antolatuta Azpeitia aldean, nor bidali dugu Idazko Moiano. Autismoaren nazioarteko guna izango da eta urdinduz ekimena antolatu dute Azpeiti eta Azkoitian. Errealitate hau bizi dutenen egoera lau haizetara zabaltzeko eta ezagutarazteko asmoz hainbat ekintza egin dituzte aste osoan zehar. Tartean, atzean ikusten duzuen eraikin hori urdinez margotu dute. Zuk igerian igaro duzu Saturraranetik hasita Azpeitira arte? Bai, Azpeitira eta Loiola arte. Marea urdina sortu genunin, sortu zen ekimen, igeriko ekimena bezala, autismoa biztaratzeko. Eta aurten nola urdinduz Azpeitin antolatu dugun, pentsa genuen eskeiz tipo bat egitea, urdinduz martxara etortzeko. Urdinduz aurten hemen izango da, Azpeitin izango da, gautenak antolatzen duen urteroko ekimena. Egun bat aparte, izango da, aste osoko ekimenez egongo den astea, ez? Sex berdinak antzerkia izango dugu, bertso afaria ere bai, ez zarete geldirik egon, aste osoan zea? Ez, dantza ekimen bat egin dugu, mago batekin ekimen bat dugu. Pintxopote urdina, muralaren aurkezpena inaugurazioa daukagu. Zorionak, aze lan makala egin duzu. Eskerrik asko. Zenba denbora eman dizu egiten? 3 aste nindet. Konta iguzu, nola izan zen proposamena, nola hartu zenuen, beraien artetik nola gauzatu zen guztia? Egile izan sorpresa zaharrapaziten, porque olako proiektu bat ingabe neuen behin olako handile, eta oso pozik hartu nun, da aurrea. Eta ja igandean, ibilbide hori Loiolatik Azpeitira, urdinduz martxa hori. 5.000 bandera banatu dituzu eta balkoietan ikusgai daude. Hori da, helburua zen ibilbidea urdintzea, orduan ibilbiderako atera ginu zen 3.000 bandera, eta ikusita ze exito eduki du, gehiago eta ditugu. Aurpegi ezagunak eta elkarte eta talde ezberdinak ere beraien babesa erakutsi dizue. Bai, hori da. Atera genduen ekimena urdinduz, mundua berdindu, eta horrekin nahi genduena zen, kultura urdinduz, mundua berdindu, kirola urdinduz, mundua berdindu, eta horrela, arlo ezberdinetan jendea babesa ematen hasi zen, eta horrek bultzatu du baita ere, ontaz hitz egitea eta bizibilizazioa ematea, ez? Nola dago autismoaren egoera gaur egun, autismoaren bizibilizazioaren egoera? Hobetzen, eta horrelako ekimenak asko laguntzen du. Iruditu zaizue Azpeiti eta Azkoiti artean antolatu duten ekintza zerrenda guztia? Izugarria, nik sekulako bertigoekin dago. Sobrepasatuta gaude, oso eskertutak. Zer komentatzen dute gautena elkarteko familiek? Oso babestuta sentitzen dira. Beraien edo gure beharra da beti da gizartearen babesa sentitzea. Gizarteak egiteko asko dauka. Eta zer egin dezakete lagundu, ulertu, babestu, eta horretarako, hori familientzat oso importantea da. Hor daudela sentitzea. Julen, esango dugu, urdinduzek lortu duela behingoz Azpeiti eta Azkoiti biak uztartzea ekimen berean? Ados jarri zarete? Bai. Lehenengo aldia da? Bai, egarra da bi herri juntatzea ekimen bat egiteko, ez? Ea gehiago diren. Hori da. Eta urdindu dezagun Euskal Herria. Hori da, eta urdindu dezagun dana. Azpeitia urdinduz, mundua berdinduz! Eta ze importantea den humoreari eta festagiroari eustea, autismoaren nazioarteko egunaren arira, ikusi duzu entzun duzue, igandean, Azpeitian, urdinduz, mundua berdindu.